Maketa mekanikoa amaituta, bideo bat grabatuko dugu. Honetarako, estudio de movimiento patillan, motor rotatorio aukeratuko dugu, motorearen polean, zentzu egokian, biratuz, eta 1500 revoluzioetara jarriz. Bideoa guardar animación ikonoan klikatuta, MOV OMKV opzioa aukeratuko dut, eta bideoa grabatzen hasi zait. Zoom bat egingo dut, motoreak nola biratzen duen erakutsiz, korrean bitartez, transmisioa, murrizta hietikan, biela biraderara, nola mugimendua transmititzen dan, eta pistoia nola igo eta jesten den adierazten duelarik. Bideoa lehenago amaitu nahi baldin badut, hemendik bukatu dezaket, eta nola gelditu den ikusi dezakegu, kasu honetan eskriptorioan hemen. Hau da emaitza.